Badakizue sarean zehar bakoitza hasi baino lehen, normalean Borja eta biok eztabaida sutsua izaten dugula, aukeratzeko zeintzuk izango diren programa honetako berriak. Batzuk alde batera usten ditugu, ez direlako oso interesgarriak, baina kasu honetan aldera utzi dugu berri bat oso gaizki idatzita zegoelako, batez ere. Irakurri gu konkretuki ADSL zonen gobernuak ez duela argi nola nahi duen bere TDT emisioak, eta orain proposatzen dutela TDT 2 kalitatean. Claro, hau izan buru bezala nahiko deigarria da, baina ez da egia. Hau da, alde batetik gobernuak pasaden egunetan esan du Full HD kalitatera salto egiteko beharra atzeratuko dutela urte bat gehiago, otsailaren 2024ko otsailera arte, eta beste partetik Antonio Fernández Paniagua azken egunetan parte hartu du 4K Summit ekitaldian, eta 4K Summit ekitaldian esan die enpresei, ale, esperimentatu, lizentziak eskatzen baduzue, esperimentuak egiteko emango dizkizuegu. Orduan, hori izan leike gobernuak kriterio aldaketa egin duela edo horrelako zerbait? Nik esango nuke zetz. Horregatik alde batera utzi dugu berri hau, basikoki gaizki idatzita zegoelako, eta basikoki ez daukalako berriarik, ez dago berriarik hemen. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Sarean zehar 354 honetan, berriak izango ditugu beti bezala, teknologiarik buruz hitzengo dugu, eta horretarako, hori izango da gure eduki nagusia, vale? Ez ditugu elkarrizketarik izango, berriai buruz hitzengo dugu. Beti bezala Borja Arbosarekin, arratsaldeon Borja. Arratsaldeon Iñigo. Eta ja ohitura bezala daukagun ere, Elon Musk hemendik izango dugu, bere mobidekin, Twitter erosi zenetik eskua sartu du, eta nola sartu duen eskua. Kontaketa makina bat izan beharko genuke hor gainean, Iñigo, kontatzeko zenbat alditan... Kartel bat. Elon Musken berriak, klank. Bai, zenbat alditan hitz egin dugu Elon Muski buruz, kaso honetan Twitterren berria, ez daki zenbat idea bete darama, udan erdia pasata eta guzti, berria izaten, baina, hortik, atzetik, hortik egon zen SpaceX, Tesla espaziora botatako kotxea, eta hori guztia. Badirudi orain, SpaceX, Boring Company, Tesla, eta beste guztiak piloto automatikoan doaztela, eta Elon Musk dago hor sartuta Twitterren eskuak hankak eta guzti. Ez pentsa, hori beste berri baterako emango zuen, baina nik este honetan irakurri nuen The Economist publikazio oso ospetsuenan, bere negozioak ez doaztela hain pertsona guztiok
pentsatu aldezakegun hain ondo? Dena den, bera... Gaztelera esaten desala, ura ia burura dauka. Dena den, ez da bera lan egiten ez duelako, bera defendatzen duelako, 84 orduz lan egin behar dela astero, eta horren artean minimo 40 bulegoan. Dena den, kasu honetan Twitterri buruz hitz egingo dugu konkretuki, eta horretarako sintonia bat daukagu, sintonia hori meme batean inspiratuta gainera, hori da, gure sintonia maitea, Tximinoak esan du. Tximinoak esan du. Eta berria buruz hitz egiteko kontatu behar dugu, esandakoa, azken egunotan oso nahasita egonda egoera Twitterren, Elonek plataforma erosi ondoren denetarik ikusi dugu. Lehenik eta behin bulegoetan lehorreratu da, konketa eskuan, konketa ez badekuzue zer den lababoa da, lababo batekin sartu da Twitterren bulegoetan, konpainia garbitzeko promesarekin eta nola egingo zuen ziurgabetuasunarekin, ez dakigu nola egingo du. Baina gauza batzuk ikusi dugu, edo komentatu ditu, gauza batzuk mikrofonoetan, besteak, zurrumurreak dira. Haien artean bertan behera utzitako kontuak Donald Trumpena besteak beste berrarazteko promesa egonda eta baita ere kontuak egiaztatzeko sistema berriaren iragarpena. Sistema hau ordainduz, nola ez? Gauzak ez dira doainik, ze pentsatzen duzue. Stephen King liburu idazlearekin ere negoziatzen ikusi dugu Elon Twitterren, Twitter Blue presioa 8 eurokoa izan dadin, eta dirudienez gainera ordintzeko zerbitzua hilabete honetan bertan helduko da Ipar Amerikako estatuetara. Bestalde baita ere Elonek hasi da langileak kaleratzen. Horrela izan, baina talkoa. Baina ez bat, edo bi kruzatua zeukan ikusiko nola direktiboa eta hor jende asko... Zuzendari guztiak kaleratu zuen pasaden astean, eta aste honetan... Baina beraien atzean, doazte... Aste honetan jasan beste meme bat jarri beharko genuke berriro ere Los Simpsonen hartuta, gogoratzen duzu Homer Simpson Amerikako futbolako entrenatzailea egiten denean, eta esaten du, excluido, horrela sartu da. Bere lehen eguna izan zen konketarekin, bigarrena horrela sartu da. Bera uste du, 6.500 langile asko direla, eta erdia alde batera utzi behar dela kaleratze kolektiboaren prozesua joan den ostiralean, guretzat ostiralean honetan, baina zuentzat joan den ostiralean hasi zen, eta horrekin batera enpresaren egoitza itxi dute, guztion segurtasunerako hori esaten dute. Langile bat ere ezin izango da bulegora bueltatu, kaleratze gutuna posta pertsonaren jaso ez badu. Gainera ez du bere enpresako postan jasoko, baizik eta posta pertsonalean bere enpresako posta ezabatuta egongo delako ziurrenik. Ez que gainera langile asko hori jaso dute ez posta batekin, baizik eta saiatu dira bere akontuan edo bere ordenagailuan lan egiteko sartzen, eta ikusi dute nora blokeatu dute, hau da, ez dakite oraindik kaleratuta daudela ofizialki, baina zu langile bat bazara eta ikusten baduzu zure akontua blokeatu dutela eta ezin duzu inungo kontakturik egin, argi gutxirekin pentsatu alduzu zer gertatzen den. Claro. Langileek dagoeneko aurkeztu dute prozesu horren aurkako demanda, eta uste dute ez duela garaiz eta behar bezala egin. Amerikako estatu legea ez dut nahiko jakiten hau ondo dagoen alabez kontatzeko, bai esan behar dugu hemen Espainian hori ez dela posible. Hau da, kaleraketa masibo bat egiteko negoziazio prozesu bat bete behar da lehenik eta behin, eta gero negoziazio prozesua bukatu eta gero presentatzen aurkezten duzu deitzen den ere, expediente regulación de empleo, asko dakigun hitz bat dela, eta
horrekin lortu arduzu zure proposamena. Baina bueno, hori ez da gauza. Gauza da non dago muga, hau da, non bukatuko da Elon Musk pentsatzen dituen aldaketa guztiak. Zeren eta lehenik eta behin Twitter Blue, hau da premium akontu modelo hau, non zuk esan duzun bezala $8, bueno, $8, gutxi gora bera izango da berdina, ordainduko dute premium izan nahi dituzten pertsona hauek, eta ze jasoko dute? Profilen ziurtaketa, verifikazio hori nahi baduzu verifikazioa ordaindu, eta Elon ematen dizu. Mezuak aldatu, mezuak editatzeko botoia, eta ez dakigu zer gehiago momentuz, baina bueno. Es que hori da. Gainera, es que nahiko surrealista distopikoa izan da, tipo honek ez dakit zenbat milioi euro dauzkana, negoziazioetan egon dela bere plataformaren beste erabiltzaile batekin, dela kasu honetan Stephen King, famatua dela, baina bere plataformaren erabiltzaile bat dela, al regateo, esan bat nahi duzu, hogei, sortzi, zer zeri buruz hitz egiten nahi dugu, tipo honek enpresa bat zuzentzeko bere erabakiak hartzen ditu enpresatik kanpo sare sozial batean, berea dela, baina sare sozial bat da, azkenean publikoki idazle batekin? Bueno, marketing kanpaina bat bezala hartu alduzu, hau da, marketing kanpaina askotan pertsona famatua kontratatzen dituzte, eta spot bat egiten dute kontatzeko beren zerbitzu berriak, kasu honetan ez da gehiago dirudi improvisatu den, ziurrenik ez dela improvisatu, hau da, bakoitza bero gidoiarekin egin dute, eske ni, hori, eta bueno, akordio bat, bale, aurkezten dugu gure presio jendearekin negoziatuta. Ze jendea? Stephen King da jendea. Bueno, erabiltzaile bat. Bueno, vale. Osea, zure kabuz erabakia hartu ez duzulako hori esateko, da. Bueno, vale. Nahi desun bezala. Ni referentzia bat egingo dizut, eta ziurrenik nahiko lotxarria izango den referentzia izango da. Baina Belén Esteban behin esan zuen bezala, si alguien no puede usar el móvil, que le quiten el móvil. Honekin berdin. O sea, Elon Musk ezin badu bere enpresak zuzendu Twitterren txorradak jarri barik, ezin du Twitterrekoa kontua izan? Suspendido, ya está. Donald Trumpekin bate. Berak bere burua hor kenduko dio. Ez da gertatuko, baina oso surrealista. Claro, honekin batera ere, aste honetan, Mastodoneko zerbitzari askok ere saturatu dira, jende nahiko, ez dugu esango asko, 200.000 pertsona agian beste referentzia bat zer gertatzen da WhatsApp erortzen den bakoitza Telegramera joaten direla exodo digital bat nire ustez pizka bat urak ja geisten diren momentuan hau da momentuzko indignazioa baina, momentuzko indignazioa gero ez da gehiago igo dezake, ez dute zetzezango baina momentuzko indignazioa izango bada, jendea Twitter erabili aldu, ia berdin, nor nahi du kontu verifikazioa, eta nori importa zaio tweetak ez editatzea, ez inoiz ez izan duten aukera bat delako. Hau da, Twitter batez ere jarraituko du momentuz, ez da aldatuko beren funtzionamendu basikoa. A ver, hau da, jendea zer nabariko du, Twitterren pertsonak edukiak ez dutela igotzen, hau da, bere pertsona famatua jarraitzen dio dana, bere kontua kantzelatu du, edo ez du txio gehiago sartuko, edota ni txioak sartzen badut, dirua eskatzen didatela sartzeko, edo limite bat jartzen dute ezin duzu, hilero 30 baino gehiago sartu edo premiuma kontutara pasatu. Hori ez dut egin, oraindik. Orduan, a ver, gainera WhatsAppen irak alderauta, imaginazazu gogoratzen duzu WhatsApp dirua ordaindu behar zenuenean erabiltzeko, eta hori jaken duzuten. Dirua. Imaginatu orain berriro ere esaten dutela, tipiko email kadena jartzen dute WhatsApp ordainezkoa izango da.
kontu zibili. Esan behar dizut, duela ez asko, gainera erratikide baten partetik, jaso nuela horrelako mezu hori, eta nahiko flipatuta geratu nintzen, gainera, letra larriz jartzen zuela, bueno. No autorizo, mañana comienza la nueva regla de WhatsApp que permite usar tus fotos. Barkaida zu, baina WhatsAppen argazkiak sartzen badituzu, Facebook ez dauka sarbiderik horretara, baina horretaz aparte, horrelakoak Facebooken ikusi nituen bere garaian ere, bueno, Facebooken jartzen badituzu iruireak, Facebook erabile alditu publizitaterako ere. Osa, izan zen, 2010 bueltatzea mezu honekin, nahiko flipatuta geratu nintzen. Dena den, esan behar dizut, Twitter Blue honen kontua eta akontu verifikatuak, bueno, ordainpekoak izatea, berez ez da estrategia txarra. Hau da, normalen, zeintzuk dute bere akontua txertatuta. Pertsonai publikoak, eta enpresak. Eta erakundeak publiko pribatuak, bai. Oiei eskatzea, 20 euro hilabetero, nahiko pinta ona dauka, haiek ordainduko dutelako. Ez delako garrik haien solasaldia, suposatzen dut baietz, bere lana dela. Pertsona horiek egia da Twitter erabiltzen dutelako fin komertzialekin. Eta fin komertzialekin, espero duzu errentagarritasun bat izatea, ordaintzen duzu hor esaten den bezala presentzia hor izateko. Orduan, ondo bideratuta dago. Momentuz ez du oso gaizki irudi ematen. Baina bueno, zurrumurroek ere esaten dute, irudi txarra jartzeko kontu horetara, Twitter Blue ordainduta, akontuen txertaketa hori, ez du identifikazio txertaketarik izango. Hau da, zu esango duzu, hau nire akontua da, eta verifikatu nire akontua, ordaindu, eta listo. Horrekin, agian ikusi dezakegu, ez dakit, Lady Goga deitzen den akontu bat verifikatuta. Bai. Edo horrelako zerbait. Bai. Akontu troll asko ja ziurrenik gure irudian daukagu akontu troll bat, eta akontu hori verifikazioa izatea. Eta, badakite ja azkenean norden Banksy eta verifikazioa. Bonzo verifikazioa. El Barto verifikazioa. Bai. Bueno, gea da beste berri batzuk dauzkagula, baina batzuk sintoniarekin dauzkagu ere. Zer nahi duzu? Sintonia beti ondo da. Superheroia ditu. Vale, Twitter bidez edo beste bide nahi duzu. Funtzionatzen dena, ez daki. Nola egiten duzu normalean. Normalean, oiuka. Botoia sakatu. Superheroia. Nola ditzen da... von der Leyen. Von der Leyen! Eta horrela sartzen da. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Dozin momentutan Europar Batasunen berria lukusere kenduko dut eta jarriko nire oigoa von der Leyen! Bueno, en fin, Europari buruz hitz egiten indarrean sartu da merkatu digitalaren Europako legea. Google, Amazon, Facebook edo Apple bezalako erraldoi teknologikoen botere gehiegikeriei aurre egiteko helburuarekin. Arauak monopoliaren aurkako arau berriak esartzen ditu interneteko plataforma handientzat. Ez da aplikatzen hasiko 6 hilabete barru arte, hau da 2023ko maiatzaren bitik aurrera, Europako batzordeak azaldu duenez. Horrela, eskaintzen dituzten zerbitzu garien bidez sortzen dituzten erabiltzaileen datu pertsonalak kombinatzea debekatzen die adibidez. Guztiok ulertzeko Facebookek ezin izango du bere sare sozialetik lortzen duen informazioa WhatsApp mesuraritza zerbitzuarekin gurutzatu, baina hemen izartxoa daukagu, asteriskoa daukagu, aldez aurreko baimenik ez badago. Konsentimendua. Claro, baina aldez aurreko baimen hori derrigorrezkoa bada plataforma erabiltzeko? Bueno. Ezetz esan aldiot? Hori beste alde batetik doa.
Era berean, enpresei beren bezeroek sortutako datuak eskuratzeko baimena eman barko dieti, erabiltzailei gailu mugikorretan lehen eitzita datosten aplikazioak desinstalatu ahal izateko aukera eman barko diete ere, eta teknologikoei debekatu egingo zaie beren zerbitzuen alde egitea lehiakideen kaltetan. Vale, bueno. Vale, honetan erreferentzia egiten diote Google'i, esanez, zure bilatzailean ezin duzu korreo bilatuta Gmail lehena jarri, potu cojones, izan behar da organiko. Zenbat aldiz komentatu dugu Inigo programa honetan Apple, Google, Amazon edo Facebook jasan izan dituzten isunak posizio monopolistiko bat izateagatik. Hau da, adibidez, zu iragarkiak kontratatu nahi dituzu, hau da, iragarki bat jarri nahi duzu zure negozioa promozionatzeko, eta interneten jarri nahi duzu. Zein da etortzen den lehenengo plataforma? Googleena? Bai, AdSense, eta hor jartzeko... barkatu, eta bigarrena? Facebook Ads... Facebook Ads! Hori inventatu, hori ez da existitzen. Existitzen da, bai. Bueno, existitzen da, bai. Jartzen dituzen baita ere Instagramen, eta... Claro, eta gauzak. Facebook Ads, zure publikoa 50 urte baino gehiago. Bueno, agian ortopedia bat dauka. Bueno, txorradak aparte, egia da, Google kontrolatzen duen espazio oso handia aukera ematen diola prezio hobeagoak eskaintzeko edo zerbitzu hobeak eskaintzeko edo kompetentziak jartzen dituzten zerbitzuak kaltetzeko. Eta hori da lehenengo puntu bat edo lehenengo pauso bat, zerbitzu guztiak aukera berdinak izan beharko dituzte, noski kompetentzia berdina izateko. Hori gauza bat da. Beste gauza bat da, komentatu duzuna. Bloatware deitzen den edo zure mugikor erosten duzunean, ez dakit zenbat aplikazio etortzen direnean zu nahi ta ez decir, zure aplikazioan 3, 4, 5, barkatu zu mugikorrean 3, 4, 5 aplikazio dauzkazu eta ezin dituzu kendu, desinstalazio botoia ez daukate. Hori Android? Bai, adibidez, baina ez Android. Beitu, ni Xiaomi fan izan naizela ez dakit zenbat urtetan, eta esan behar du, Xiaomi bat erosten baduzula, hor kaskatzen dizute Xiaomi denda, AliExpress, eta ez dakit zenbat beste zerbitzu azkenean erabili edo ez erabili, baina ezin dituzu kendu. Eta hori ja... Momentu honetan enteratzen naiz, kontu hori berrikusterakoan nire iPhonean, bai? Edozin aplikazio zabatu aldu dala. Hala. Ez dut sinesten. App Store baita ere? Ez. Barkatu. Batzuk bakarrik hasierako pantailatik kendu alditu. Hasierako pantailatik. Vale. Beste gauza bat, beitu interesgarria ikusi dudana, mesularitza zerbitzuak bateragarriak izan beharko dira batak bestearekin. Hau da, WhatsAppetik Telegram mezu bat idaltzea posible izan beharko da. Ai. Nola lortu? Bueno, ez dakit, baina... A ber, egia da estandar bat dagoela horretarako deitzen dena RCS, baina egia da RCS ez duela inork erabiltzen. Eta ziurrenik horrelako proposamenak egiten badira, plataforma txikiak askoz errazago izango dute hau implementatzeko, ez kontu teknikoa dela eta baizik eta kontu estrategikoa. Azkenean, Telegram erabiltzen dituztenek, erabiltzen dute por convicción. WhatsApp erabiltzea, ja da, gutxi gora bera, bete behar bat gizarte. Erremediorik ez daukate. Honi buruz ere komentatzen du Gaizka, Gaming Roomeko zuzendariek komentatzen du gure txatean, Xiaomi daukala bera eta oso posik dala, eta ia guztiek ia aplikazio guztiek desinstalatzeko botoia daukatera. Ia. Bere mugikorrea erosi zuenean, AliExpress eta bar zeukala, baina guztiak keldu ahal izan zituen. Eta esan behar dizut, bizkaieraz idazten ari duela,
eta oso zaila egiten ari zait Bizkaiatik Batuerara moldatzea. Ba, ez egin. Baina eske bestela ez dut mesua ulertzen. Bueno, beste adibide gehiago komentatuko ditugu lege hau ezarritako dituztenak. Adibidez, Google edo Apple egiten dituzten software, sistema operatibo mugikorrentzako, ja... Gauza bat esango dizut. Dendak... Honekin jarraitu baino lehen, gauza bat esango dizut. Aukeratu 10 minutu daukan sintonia, pentsatuz, luzegia izango zela, baina luzegia izaten ari da berria. Baina eske niretzako interesgarria da. Hau da, adibidez. Bueno, zu abokatu esarelako. Hau, ni kontatu da denekin nahiko. Bueno, bi adibide bat jarriko ditu eta saiatuko naiz izate askarra, berri askarra bat balitzu ezala. Lehena, iOS eta Androiden posible izan beharko da bestelako aplikazio dendak egotea, ez bakarrik App Store edo Google Play. Hau da, zuk garatzaile bat bazara eta aplikazio denda bat alternatiboa jeisteko aukera izan ahalko duzu, eta horrela tentakulo horiek evitatu izango duzu. Bai, baina eske egia da, zuk iPhoneentzako aplikazio bat egin nahi baduzu eta saldu, nola egin ez bada App Storeen, eta noski Appleen dirua ordainduz. Zu badakizu aplikazio bat garatu zenunean. Bai, baina ni bakarrik Android ditzat garatu. Eta zergatik? Diseinatzaile erabiltzen nuen diseño programa bakarrik Android ditzatzeko. Baina ziurrenik nahi bazenu, baina baita ere kontatu zenidan App Storeen hileko kuota bat ordaindu behar zenuen, eta Google Play urteko kuota bat bakarrik batean. Ordainketa bakarra. Appleko sisteman urtero €1 ordaindu behar dira aplikazioa igo eta mantentzeko, eta Googleen sisteman uste dut €25 zirela, behin betiko. Patoa la vida. Bai, behin betiko. Eta azkenengo gauza ordainketa in-app deitzen dela edo aplikazioaren barruan. Beitu Fortnite izan zuen gatazka Appleekin hori zela eta. Hori posible izan ahalko da lege honi esker, zuk aplikazio bat garatzea, ateratzea eta zure aplikazioaren barruan ordainketak izatea Google edo Appleri komisio bat eman gabe. Legedi hau hilean 45 milioi erabiltzaile eta urtean 10.000 erabiltzaile baino gehiago dituzten enpresei, bai. Enpresa handiak, teknologiko handiak. Eta munduko fakturazioaren ehuneko 20 erainoko isunak jartzen du azken finean enpresak berregiturak eta aurre ikusten. Parrafo hori nahiko gaizki datzita dago, baina berdin da, kontua da enpresa potolo entzat izango dela. Orduan, Big Tech. Zuek orain urrengo Twitterra sortu nahi baduzue enpresa txiki batekin, momentuz tranquil. Araude hau ez da zuentzat, lasai. Bueno, zer daukagun aurretik. Mugikortasinoari buruz hitz egingo dugu. Lege berri bat daukagulako... Berri hau zuretzako ekarri dut, Inigo. Badaki zu asmo oso handia daukazula kotxe elektriko bat erosteko. Baino Dacia markakoa. Dacia elektriko bat erosteko. Ez zait importa. Eta zure preokupazio maksimoa da ez daudela hainbeste kargagailuak errepidean, eta badakit, baina nik kontatzen dut. Duela egun batzuk 22/2021 egun batzuk ja duela kasi urte bat onartu zen 29/2022 errege dekretua, baina egia da indarrean sartzen dela bi hilabete barru.
Eta hauen legedi hauek sartzen dituen aldaketen artean 2023tik aurrera gasolindegi batzuk karga puntuak izan beharko dituzte. Baina ez da bakarrik gasolindegiak. Baita supermerkatuetako aparkalekuak, hotelak, jatetxeak, merkataritzaguneak eta egoitzakoak ez diren eraikin pribatuak ere. Hau da, bizitzeko ez diren eraikinek, garaje publikoak edo lantokiak. Arauak instalazio bakoitzak zenbatuko dituen puntuen kopurua ere adierazten du. Horrela, edozein eraikin pribatuetan 20 plaza baino gehiago badaude, hau da, aparkamenduko 20 plaza baino gehiago badaude, gutxienez kargagailu bat jarri beharko dute 40 aparkaleku bakoitzeko. Hau da, 40 aparkaleku, kargagailu bat. 80 aparkaleku, 2 kargagailu. 100 aparkaleku, 2 kargagailu eta erdi. Ez, 3 izan behar dira. Vale? Aparkalekuko eremuak 1000 plaza baino gehiago baditu, kargagailu hauek izango dira bat 100 plaza dentsitatean neurtzen dute batez ere. Hori da. Araudi berri honek ere estatuko administrazio orokorraren eraikine ere eragiten die, eta 500 plaza gehiago dituzten aparkalekuetan 20 plazako karga puntu bat jartzea behartzen die. Atal polemikoen artean, polemiko un poco de chichinabo, gasolindegiak karga azkarreko puntu bat jartzera behartzen ditu. Legedi hauek arau berriak esartzen du gasolina zerbitzu guneek gutxienez azkar kargatzeko gune bat izan behar dutela haien instalazioan. 2019an 10 milioi litro gasolina edo gasolio baino gehiago saldu bazituzten 150 kilovatio edo gehiago potentzia duen karga puntu bat instalatu beharko dute. Espainian horrelako gasolindegiak 200 baino pizka gehiago dira. Elon Musk posik dago berri honekin. Zen eta Tesla fabrikatzaileak aukera gehiago emango die beren beren bezeroei. Naiz eta Elon Musk bere kargatzaile propioak dauzkala, hau da, ez dauka dependentzia Tesla Supercharger horrelak jartzeko. Ez dauda inbeste, baina bueno. Egia da, Europan Tesla, ojo, ze esango dudan, Europan Tesla nahiko ondo egin du araudirik gabe. Hau da, momentuz ez dago lege bat esaten duena ze kargagailu mota erabili behar duten autoek, baina estatu batuetan beste auto guztiek erabiltzen dute, ez dut gogoratzen zein den kargagailu horren menekez, bigarren motako menekez erabiltzen dute kotxe guztiek, Tesla esik. Tesla bere kargailu proprietarioa erabiltzen du. Europan zorionez Tesla ez ditu horrelako txorradak egin, eta baita ere kargailu estandarra agian imaginatzen duelako Apple bat egingo dietela erabiltzen badute estandar propioa. Amigo. Eta zer da Apple bat? Ez dute kontatuko dugu gero. Gero kontatuko du. Dena den, programazio baino lehen eztabaida txiki bat izan dugu, baina eztabaida zentratu behar dut. Berri hau positiboa da orokorrean. Hau da, kargagailu gehiago izatea positiboa da. Eta tendentzia bat erakusten du, gero eta gehiago kotxe elektrikoak sartzen dira. Argi izan behar dugu beste gauza bat. Hau ez dela arazo guztientzako irtenbidea. Hau da, kotxe elektriko bat izan da, pentsatu, entzuten ari duen edozein entzuek pentsatu behar du. Kotxe elektriko bat. Erosi baino lehen. Pentsatu. Kotxe elektriko bat behar badut edo nahi badut, kotxe hori kargatzeko puntu bat izan behar dut bermatuta. Bai etxean, bai lantokian.
adibidez. Nire puntu bat. Claro, bestela... Nire, gutxienez, nik niretzako erabili aldudana egunero Claro. edo frekuentzia garrantzitsu batekin. Bestela sistema hori ez du zentzurik izango bere erabilera kasurako. Kargagailu azkar hauek 150 kilovatio baino gehiago izango dituztenak, baliozkoak dira kasu baterako bakarrik, eta dira bidai luzeak egiten direnean, vale? Beste kasu guztientzako gaur Zenbat egun da luzeak, zeren pentsa zazu, kotxe batzuk 200 kilometro baino gehiagoko autonomia ez dutela ematen. zure Hau da, autonomia jun baino Burgosera eta bueltatu, eta hori ja nahiko da horrelako kargatzaile bat behar izateko. Claro, baina jun Burgosera Bilbotik eta bueltatu, Eta ja 300 kilometroko autonomia pikutara jonda. claro, baina Bilbora heldu zara, zure etxera heldu zara, kargatu. Ai, eta ez basara heltzen, ja 10 edo 20 kilometro batik, hau da, zure iritik kanpo juten zaren momentuan, hau da, bale, Barakaldora juten basara ez, ez dakit, Castrora juten basara ez, Durangora juten basara gian ez, Donostira juten basara, ja, bueno, vale, venga. Ja, Frantziatik pasatzen basara, pentsa zazu, gauzak. Claro, hori da... Hau da, limitatzen zaitu asko. Bueno, asko, pizka bat. Pizka bat. Gainera... Baina, zu esen nuke kotxea erosiko hain jakinda 180 kasuetan ez daukazula problemarik, baina ja bidaiatzeko ezin duzula erabili. Horretarako erosi irian bakarrik erabili alduzun kotxea, gauza berdina emango dizu, eta kostatzen du 8 aldiz gutxiago. Hori beste... Gauza bera da, edo patinete bat. Hori beste eztabaida bat izan daiteke, baino. Egia da, jende askok pentsatzen duela, ibilgailu elektrikoak, konkretuki kotxe elektrikoak viableak izateko, karga puntu bat egon behar dela ia farola bakoitzean. Ez, baina bueno, azpiegitura bat behar da, eta ez daukagu. Azpiegitura bat behar da, eta gutxika garatu behar da, baina baita ere, kontuan hartu behar dugu, kotxe elektriko bat ez dela kotxe normal bat bezala, baizik eta iaia mugikor bat bezala izan behar dela. Hau da, kotxea kargatu behar duzula, gauero. Eta pentsa esazu, eta hori bai eztabaida izan dugula, hasi baino lehen pentsa esazu jende askok, ez dakit portzentaia, ez dut estudiorik irakurri, baina pertsona askok kotxea normalean usten dutela kalean. Ez daukate, noski, ez daukate beren piso vivienda unifamiliar bat, non garaje batekin eta puntu propio batekin, agian ez daukate espazio pribatu bat non aparketzeko lekua daukate, eta hor instalatu dezaketze karga puntua, eta nola egingo dute beren kotxea kargatzeko, ez badokate horrelako azpiegitura muntatuta? Beste gauza bat esango dizut, nik kotxea izan da, osea, quiero decir, nire bizitzan gauza bat gertatzen da maiz dela kontradikzioetan sartzen naizela eta konkretuki mugikortasunarekin ni beti esaten dut. Ni kotxea izan da eta kotxea egia da ez dut asko erabiltzen, baina gustatzen zait hori izatea. Onartzen dut orokorrean mugikortasunaren urrengo aurrera pausoak ez dira hauek izan behar, hau ondo dago, hori egia da, baina funtsezkoa da, hau baino lehen, garraio publikoa askoz gehiago garatzea. Eta autobus gehiago izatea, maiztasun gehiagorekin, segurtasun gehiagorekin. Bai, baina garraio publikoa bakarrik eramaten dizu puntua puntu bera. Puntu batik puntu bera. Nahi baduzu joan, nahi duzun ordutan, nahi duzun lekura, bakarrik kotxea. Claro, baina horregatik... Edo zure iritik esateratzea, baina berriro ere, horretarako ja ez duzu kotxe bat behar, patinete bat ezik. Baina horregatik nire eskaera, edo nire eskaera, izango litzateke alde batetik garraio publikoa alden eta erabilera gehien erakartzea, eta bestetik ja, baina norbaitek behar badu kotxea hartzea, eta agian kotxea ez da bere kotxea izan behar, agian kotxea partekatzeko sistemak ere indartu behar dira, edo agian kontu batzuetarako edo erabilia batzuetarako
taxia ere indartu behar da. Baina garraio publikoa edo garraio kolektiboa muga handi bat dauka, dela eskaera. Eskaera nahiko ez badaukazu, azpiegitura oso handi bat montatu behar duzu, eta 2 edo 3 pertsona bat erabiltzeko, eta Espainian badakigu oso ondo zer den hori, hau da, autopista oso handiak 3 kotxe erabiltzen dituztenak, oso abiadura handiko trenak 3 pertsona erabiltzen dituztenak, eta horrela guzti. Hau da, zenbat dirua inbertitu behar duzu eta zenbat errentagarritasun, eta ez bakarrik diruana badakit ezetz, baina bueno, zenbat merezi du pena horretako pena ez du merezi. Pena handia ematen dio hor dirua jarri duenentzat. Horri buruz, esan behar dizut ere, Renfeko abonekin ikusi dena nahiko argi, presioa jaitsi dutenean, esan nahi duzu? Edo hain jarri dutenean? Presioa jaisten duzuenean, edo garraioa, presio honean dauenean. Ez da izan bakarrik Renfeko abonoak, baizik eta adibidez Bilbon metroko tarifak erdira jaisten, gero eta jende gehiago hartzen du garraio publikoa. Orduan, lehenik eta behin, garraio publiko, seguro... Baina jendea dagoelako gazteleraz esaten den bezala pelaos. Claro, baina... Orduan, aukera alternatiboa bat ematen diezula, ia doainik, ez dut esango ia doainik, baina presioa nahiko jaitsi diosuna, hombre, asko pentsatu kotxea daukat, baina hau kontuan sartzen zait. Claro, baina eske... Baina ez gauza guztitarako. Urrengo 30 urtetan konpondu edo irtenbide bat topatu nahi badiogu aldaketa klimatikori haien artean, hau izan behar da, gero eta jende gehiago erakartzea garraio publikoetara. Orduan, eta bide horretan Espainian presioa jaitsi behar badugu, izango da bide hori. Gauza batzutan baina beste askotan ez. Adibidez, esaten baduzu, urrengo inbertsioa da Euskotren, edo nahi duzun operadorarekin, linea on bat egitera juteko Castro, Laredo eta Santanderrera, pertsona asko erabilko zenuen, gaur egun tren bat hartzen baduzu Santanderrera, sorteon. Sorteon, hori egia da. Ondo dagokio, oso ondo, zeren hor pertsona asko dago mugitzen direla Bilbotik Laredo, Castro edo Santanderrera, eta ez baduzu sinesten junezazu muskizeko hor errepidea hartuz ze tapoiak sortzen diren horregatik ordu batzutan. Urrengo urteetan garraio publikoari buruz zerbait egin nahi badugu, alde batetik izango da, baina horrek ez du balio gauza guztietarako. Claro, horrek ez du balio gauza guztietarako. Erabilera kasu batzuetan, pertsona batzuk kotxea behar izango dute, baina erabilera kasu horiek geroz eta gutxiago izan behar dira. En lo que sea razonable, ¿vale? Baina saiatu behar da geroz eta gutxiago izatea. Eta beitu gauza hori jartzeko behar duzu inbertsio publikoa. Hau da, ez da etorriko inversore pribatu bat hor dirua sartzeko, zergatik errentagarria ez delako. Eta horrek ekartzen dit niri berri hau komentatzeko, zeren hemen behar diete baita ere azpiegiturak egitera, gobernuak kasu honetan, zeren iniziatiba pribatua ez da nahiko. Ez du hori estaltzen. Abendun bezala, eta ja berri hau bukatzeko, ez dakit, nora esaten da, Arabako Foru Aldundiko ingurugiro ahaldun nagusi, ingurugiro, ez da nagusi, ahalduna, ingurugiro ahalduna, gaur, bertan, duela egun gutxi, gure entzulentzat, esan du, kolaborazio publiko-pribatua behar dela klimaren erronka konpontzeko. Baina hori politiko bat gauza politikoak esaten. Claro, eta zer. Ez que gauza hauek esatea eta gero horrelako berriak ikusiz enpresa pribatuak ez dutela kolaboraziorik ni su puta madre egiten, eta behartu behar direla. Enpresa pribatuak diru laguntza bat ematen baduzu, zuntz optikoarekin bezala ikusi dugu. Diru laguntzak ematen dizu, zuntza eramango dizut, ez dakizen bila patatara. Bueno, gaztelaniaz esango dut, kolaborazion publiko-pribada, mis cojones en vinagre. Eta hau esan da, Berri Azkarrak. Berri Azkarrak, sarean zehar.
Eta berre askarrak hasiko ditugu ordun. Bai, garraioei buruz hitz egiten gehiago. Bartzelonak sakelako telefonoko aplikazio publiko bat estreinatu duelako taxia eskatzeko. Hori da, Bartzelonan kapital eta bere metropoli eremuak taxi bat eskatzeko aplikazio mugikor bat estreinatu dute. Bartzelonako metropoliara kudeatzen du aplikazio hau eta derrigorrezkoa da zirkulatzen duten 10.500 taxientzat, autonomoak izan edo irrati zein bestelako aplikazio pribatuetakoak izan ere. Erabiltzaile batek bere eskaera, hau AMB Mobilitat aplikazioa sartzen duenean, geolokalizatu egingo da eta sistemak bere kokapenetik hurbilen dagoen taxietako bat esleituko dio. Bi kontu esan behar dizut gainera berri honi buruz. Lehenik eta bain, inventatu dutela Uber, berriz. Bai, Uber publikoa. Uber publiko, nahi kondo dauela, taxilarien eskaera konkretuki Bartzelonan duela urte asko zelako bide unifikatu bat izatea taxia eskatzeko. Orduan, kasu honetan, jurrei, eta gainera, diru publikoarekin konkretuki Europako Next Generation diruarekin ordaindu delako. Jurrei berriz. Beste kontuetan, Google Chromek 2023ko otsailean amaituko du Windows 7 eta 8.1 sistemetarako euskarria. Bai, Googleek Windows 7 eta 8.1 euskarria amaituko du datorren urteko otsaileko aurreikusitako Chrome nabigatzailearen eguneratzeekin. Naiz eta aurreko bertsioek bi sistema eragiletan funtzionatzen jarraituko duten. Googleek Windows 7 eta 8.1 euskarria amaitu ondoren Chrome 110 abiarazteko asmoa du eta horrek esan nahi du nabigatzailea eguneratuta Windows 10 edo geroagoko bertsio batekin bakarrik bateragarria izango dela. Mountain Viewren konpainiak zehaztu duenez Microsoften bi sistemetan funtzionatzen jarraituko dute Chromeren bertsio zaharrek, baina sistema eragile horien erabiltzaientzat ez da eguneratze gehiagorik abiaraziko. Bueno, ja ez dakit. Hau da ez dut esango, ez dut hilako buruz itxin nahi, porque hau da extremozion bezala, ja, hau eltzen denean ja, eskerrik asko eta gur. Eskerrik asko eta gur, ja, bizitza bukatu zaizu. Eta Apple bukatu zaiona izan da printzipioz, Europan Lightning konektorea baiestatu dutelako iPhonek USB-C kargagailua hartuko duela Europar Batasunean. Bai, esan agur Lightning Applek baiestatu duelako USB-C kargagailua esartzera behartzen dien Europako legeria berria beteko duela. Konkretuk izango da 2024 garren urtearen amaieratik, non iPhone Lightning ja portua alde batera utziko dutela merkatu horretan behintzat. Teatrillo egingo dugu. Ni Greg Gousiak izango naiz marketing senior presidente ordea. Bai. Zu galdetu. Bai. Galdetu. Zer egingo duzue? Koño, legea bedete beharko duku. Bai. Jakin ja, eta. Hori da, ze motatako USB portu hoie sartzeko derrigortasunak Europar Batasuneko herrialde kidetan merkaturatzen diren smartphone eragiten die. Fabrikatzailea edo zein dela ere. Baina Apple esan du ados dagoela, baina ados ez badago ere egin beharko dute. Ez dago aukerarik. Baina beste aukera bat dago. Portuak ez izatea. Amigo. Ez badaukazu porturik ez duzu USB-C portua jarri behar. Bai, Appleren urrengo movimendua, lehenengo eskagargagaioak kendu eta gero ja portuak kendu. Claro, aririk gabeko karga, zergatik ez? Zergatik ez. Ba bueno, ados ez badaudere horrela egingo dute, Europar Batasunak horrela esan duelako, eta Europar Batasunak horrela esaten duenean, aurrera joan behar gara. Titulol. Ba, titulo lirekiko dugu ja programa hau bukatzeko. Denbora nahiko murriztuta izan dugu gaur gure eztabaida guztiekin, baina tartetxo bat daukagu sorpresako, arribako, barrerako, zer daukazu gaur, Borja? Ba, beitu, gaur Ikeari buruz hitz egingo dugu Iñigo. Ojo. Zenbat aldiz pasatu zaizu Ikeara juten zarela, erosketak egitera, eta galtzen zarela. Hau da,
da, pasillo hortik ez, aurretik, atzera, hoiek dirudienez pertsona asko edo nahikori pasa zaio, eta bideojoko garatzaile batzuei ideion bat iruditu zaie, bideojoko terrorifiko bat ateratzea, ja Halloween aprobetsatzen dugu pasadela baita ere komentatzeko, The Store is Closed deitzen dena, eta non zuk Ikea bezalako denda batean harrapatuta geratzen zara, eta ez da Ikea, ez dute bere izena aipatzen, ez da puntu batean ere, baina beren koloreak, beren formak, eta horrelako distintibo interesgarriak jarri dute bideojoko horretan, eta Ikea epaitegietara eramat die. A ber, parte batetik ideia oso nada. Ez da bakarrik Ikearen kontua, ez dakit inoiz Maison du Monde dendara sartu zaren? Sartu berrian eta ikusi irudia. Hau da, hori da beren denda. Naiz eta STYR, uste dut... Store. Store, bai, deitzen da, hau da, 4 letra hoiek kolore horian. Para nada. Beitu. Bueno. Eta begiratu urrengo irudian denda baten barruan. Nola jartzen dute denda. Hau da, hori ez da. Arazoak denda batzuekin asko gertatzen direla, infernutik zuzenean ateratako dendak ere daudelako haien artean, hori aipatu dizudan Maison du Monde edo horrela dira, osea, laberinto bat dira, orduan terrore joku bat sortzeko ez daukazu Ikea erabili beharrik. Bideojoko hau garatu duen estudioak Zigi deitzen dela, kontatu du Kickstarteko kanpaina bat pasatu eta gero, eta ja bere bideojokoa prest dagoela PC, Xbox Series X eta PS5 ateratzeko, kontatu du bere bideojokoa berriro ere egin beharko duela demanda hori saiesteko. Baina, eske, abokatuek guzti pikutara bidaltzen duzu, Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Onaino heldu da sarean zehar 354 hau, berrien protagonismoa izan duena. Bi kontu gehiago komentatuko ditut bukatu baino lehen. Borja, alde batetik ez dakit zeri buruz itxegin nahi duen, beste batetik bi ekitaldi dauzkagu hemendik urrengo programa egiten dugun arte, biak gainera Bilboko gunean izango dira, bata Librecon, software libreko topaketa, Euskalduna jauregian ospatuko dena, eta bestetik BIG dela Bilbao International Games Conference, Fun and Serious zena, orain BIG deitzen da, oso handia izango delako. Bueno, Fun and Serious baino txikiagoa, baina hori kontuak. En fin, baterako Libreconerako sarrerak salgai daude, besterak uste dut baita,
eta espero dugu urrengo programan hauei buruz hitz egitea eta eduki pizka bat ekartzea. Edukiak gaur Borja Arbosaren eskuz etorri dira, orduan, eskerrak asko Borja, eduki horiek ekartzeagatik eta gurekin egoteagatik. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztiei urrengo saiora arte. Eskerrak ere Mikel Carmonari esango dut. Eskerrak ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egonderako baita irratietan dauden ekoizle eta teknikari taldeei. Twitterren gurekin kontaktuan jarri nahi basaret jingle hori esan duen bezala, agian aldatu dezakegu ja Mastodon jarri eta horrelako zerbait. Itxengo dugu pizkatxo bat gehiago. Pizkat bat itxengo dugu. Ba, hor gaude, baita gure webgunean, sareanzehar.eus, betikoan, hor gaude gure edukiekin eta baita ere teknologiari buruzko beste edukiekin ere. Bi aste barru, teknologia gehiago eta sarean zehar gehiago. Eskerrik asko, agur!